Hemen gaude, 2010ko urrilaren 22an, Urnietako Egape ikastolako ume zoragarriekin, ongi mendian. Goizeko 11ak, 11etakoa egiten. Eta hemen dago Ainoa. Egunon, Ainoa? Egunon. Eider? Ikuste dezute? Elgarresta jauna? Yepa. Unai Perez? Kater. Abel? Unanue? Niño? El puto amo. Zemoz, Maggi? Ondo. Adrián, zemoz? Ondo. Liston ondo. Zemoz, Jon, Labaien? Bai. Ondo? Nagore? Saioa? Temu. Iginitz? Maggi? Leire? Iztueta? Adonai? Egunon? Hemen daukagu Alin, gure lagun berria. Eta, aizue? Eta Pagola, jauna, egunon? Egunon. Kaixo. Hemen dakagu frigorifikoa. Ikuste dezute, gure ikasleak ze bizkorrak dian. Kaixo Garazi? Hemen dago txupatxos bat, Kaixo Asier? Lierni? Oiaran? Gerai? Joseba? Aizea? Kaixo. Errazio kau, Baina hotza pixkat. Hotza aldakak? Oida problema. Bueno, ondo izan danok.